Iruñera bidean, sortura kapitulo berri bat grabatzera. Ara bidali gaituzte gaurkoan, mintegi bat dago, herriekin, eta suposatzen dugu, herri ezberrietako jendea egongo dela, eta ea aukera daukagun, norbait ateratzeko, kontatzeko nola ari diren bizitzen hau euren herrian, eta jakiteko, prozesua nola ikusten duten. Gaude grabatzen pixka bat, nola sorturen prozesua barrutik, bai? Ideia da, zuek ere kontatzea guri, nola izaten bizitzea, baina ez dut lortuko inon, Hasi berriz. Nola da pixka bat Nafarroan inskripzioak eta... Momentuz ez 750 pertsona inguru eman dute izena, gehienak online, presentziala, espero baino gutxixea ba, jendean, enkontxufatuta dago plataformaetan ematen duenez, baina oraindik gehiago lortu behar ditugu, zalantzarik gabe. Gure Aranan lan honen oraindik erabat girotuta ez dago, ez? Pixkanaka akreditazioak egiten ari dira, baina nik uste dut behar zen baino mantsoagoa. Orduan iruditzen zait lan handia egin dugula, denon artean, jendea gehitzeko, sorturen arteak irekitzeko, hori esaten genuen, eta hori egin behar dugu orain ere, eztabaiden bidez, eta iruditzen zait, orain ezin dugula, nolabait indarretan bizi hori galdu. Herri ikusita, herri bakoitzan egoera ezberdinak egoten dira, berrezako kasua orain momentu honetan 60 akreditatutik gora herria osotasunera hartuta. Izan daiteke momentu honetan akreditazio gehien duen herriak. Gugan Nafarroan izan behar da aisa miratik pasatzea, pixka flipatuta esan dezakegu, 1500 ez dakit. Eta igual beste norbaitek esan dezake, hori gutxi da. Baina ikusita 750 gaudela, miratik pasatu bai. Izan behar da hori? Ez geldi ez, grabatu.